Kaixo, zenbateraino dira berdinak giza burmuina eta ordenagailu bat? Analogia polita da, baina motz gelditzen da. Giza burmuina askoz ere konplexuagoa delako. Eta ez dugu guztiz ulertzen. Neuroingeniaritza da gaurko gaia. Ingeniaritza eta neurozientzia uztartzen dituen ikerketa alor honen helburua da nerbio sisteman eragin dezaketen teknologiak garatzea eta hala gai izatea burmuina sendatzeko, konpontzeko edo haren errendimendua hobetzeko. Ordenagailu bat izango balitz bezala nola ari diren horretan ikusi nahi, has gaitezen. Donostia International Physics Centerera hurbildu gara Aitzol Garzia Etxarrik koordinatzen duen proiektu handia ezagutzera. Garunean eragiteko eta neuronak aktibatzeko edo desaktibatzeko almenak irekitzen dituen aukera harrigarria ez hitz egingo dugu. Baita, teknologia berri horri ezarri beharko litzaizkiokeen mugez ere. Kaixo Aitzol, zer moduz? Zer egiten du fisikan doktore batek neurozientzia ikertzen? Oso galdera ona da, erantzuna ezakit motza izango den, ala ez. Hasieratik argia ikertzen hasi nintzen, eta gaur egun oraindik ere argia da ikertzen dudana. Baina neurozientziatara iritsi nintzen Rafael Juste DIPC-ra bisitan etortzen hasi zelako, eta orduan berarekin hitz egiten konkluitu genuen nik ikertzen dituen gauzekin, neurozientzietan beraiek gauzak egin zitzazketela. Zer da nanoneuro ekimena? Elkarrekin gure ezagutza jartzen hasi ginenean, guk erabaki genuna egin nahi genuela da nanozientziak erabili, neurozientzietarako tresna berriak garatzeko. Hori da nanoneuroren nolabait esateko lema orokorra. Eta helburua galdetuko benizu? Tresna berriak garatu nahi ditugu lehenengo eta behin. Tresnak garatzea da gure helburu nagusiena. Neuronak kitzikatzeko tresna berriak garatu nahi ditugu, nanopartikulak erabiliz, eta neuronen aktibitatea irakurtzeko gaitasuna ere garatu nahi dugu nanopartikulak erabiliz. Horregatik nanopartikulak eta neurozientzia. Galdera erraz, nola egiten duzu hori? Existitzen dira nanopartikula batzuk, nanopartikula plasmonikoak deitzen zaiena, non argia etortzen danean eta partikula horiek kitzikatzen dituenean, partikula hauek lupak izango baldira bezala funtzionatzen dutenak. Argia rekolektatzen dute eta horren ondorioz beroa sortzen da. Zer lortzen duzu argi hori kontzentratuta? Neurona bat aktibatzea azkenean da lortzen duguna, nanopartikula hauek eta beroa erabiliz. Beste partikula batzuk ere diseinatu, garatu eta erabiltzen ditugu seinaleak irakurtzeko. Partikulaiek dira puntu kuantikoak eta oso propietate bereziak dituzte. Zergatik esaten dut hau? Fluoreszentzia generatu dezakete, hau da, argia kolektatu eta gero beste kolore bateko argia emititu, baina emititzen duten argiaren ezaugarri batzuk perzibitzen dituzten eremu elektrikoen araberakoak dira. Egin nahi duguna eta egiten ari gerana da nanopartikula hauek erabili, beraien
argia neurtuz, determinatzeko neuronak disparatzen duen ala ez, argiaren propietate horiek aztertuz bakarrik. Eta azkenean zer da lortu nahi duzuena? Bai, alde batetik nahi ditugu neuronak, neuronen seinaleak modulatu, modu baten edo besten kontrolatu, neuronak noiz pizten diren eta noiz ez. Beste alde batetik baitere irakurri nahi ditugu neuronen seinaleak, oso ondo. Zertarako hori, alde batetik ezagutza garatzeko, eta beste alde batetik, osasun arazo ezberdinen aurrean, nolabait eskua sartzeko tresna berriak garatzeko. Teknaliak, BRTA Ikerketa Aliantzako zentro teknologikoak ere parte hartzen du nanoneuro proiektuan. Euren helburua da proiektuaren emaitzak teknologia bihurtzea. Hemen, neurozientziaren eta ingenieritzaren arteko mugan egiten dute lan. Teknologia garatzen dute funtzioren bat galdu duten pertsonei laguntzeko. Gakoa neuroplastikotasunean dago, garunak berrantolatzeko duen gaitasunean. Eta horretarako ezinbestekoa da garuna ulertzea. Es una red. Konexio asko dituen sare bat da. Orduan, baten bat deskonektatzen edo galtzen bada, mezua beste eremu batera eraman daiteke. Errepide sare baten antzekoa da. Bat-batean, zubiren bat ixten bada istripu bategatik, beste bide batzuetatik irits zaitezke helmugara. Se pueden generar caminos diferentes. Printzipio ezberdinen bidez, bide desberdinak sort daitezke. Akzio-erreakzioak nerbio sisteman konexioak sortzen ditu eta neuroplastikotasunak hori erabiltzen du. Neuroplastikotasuna eragiteko, modelatzeko edo modulatzeko neuroteknologia erabiltzen da. Horren bidez, nerbio sistemaren jarduera erregistratzen da eta nerbio sisteman eragiten da. Eta horrela ikusten duzuna eta estimulatzen duzuna modulatuz, konexio gehiago edo gutxiago sort ditzakezu. Garuna modulatzeko, hau da jarduera neuronala kanpoko tekniken bidez erregulatzeko, haren aktibitatea erregistratu behar da. Hori inplanteen edo elektroentzefalografiaren bidez lortzen da. Garunaren intentzioa interpretatzea lortu behar da. Ondoren, teknologia erabiltzen dute agindua exekutatzeko. Gaitasunen bat galdu duen pazienteekin erabiltzen bada adibidez, beso bat mugitu ezin duten pertsonekin, makina batek mugituko du besoa, baina agindua pazientearen garunak emango du, garun makina interfaze baten bidez. Kaltetutako eremuak, hau da mugitzen ez den besoak, oraindik sentikortasuna badu, garuna estimulatu daiteke errehabilitazioa errazteko. Garunaren jarduera algoritmoen bidez deskodetzen da. Pazienteak zer egin nahi duen ulertzen saiatzen gara, eta deskodetu egiten dugu. Mugimendu asmoa deskodetzen dugu, hau da, norantz mugitu nahi duen. Guk eskeleto batekin laguntzen badiogu, akzio-erreakzio legearen bidez, konexioak sortzen dira. Exoeskeletoa kontrolatzen duen garun artifizialaren irtera horren bidez, pertsonak modu abstraktu batean kontrolatzen ikasten du. Ez diogu agindu zehatzik ematen, pentsatu madari, zuhaitz edo arratoi batean. Mugitzen saiatzen da, eta nolabait modu abstraktu batean, pertsona horrek ulertu eta mugitzen ikasten du berriro. Baina ez da gauza bera, garuna errehabilitatzea eta haren funtzioak ordezkatzea. Ez da gauza bera galdutako ahalmen bat berreskuratzea edo protesi bat erabiltzea gaitasuna ordezkatzeko. Cuando haces un aprieto de mano es como si agarraras una carta y cuando lo sueltas es como soltarás la carta. Ah, vale. ¿Y el dedo gordo para qué es? Y el dedo gordo es pues para pasar una carta de aquí a aquí. Ah, vale. Entonces puedes moverlo, eso es, coges la carta, aprietas, lo mueves y lo sueltas donde creas que... También puede ser simplemente la estimulación de unos... Muineko lesio bat duen paziente baten giharrak ere estimulatu daitezke. Adibidez, estimulazio elektriko funtzionalaren bidez, muskuluetan, nerbioan. Horiek neuroprotesiak dira, ez baitute zuzenean errehabilitazioa sustatzen. Edo nola ere, hemen eremu grisa fina da. Neuroprotesi bat barne prozesuren batekin lotuz gero, agian lortuko duzu errehabilitazioa, neuroplastikotasuna. Con algún proceso interno, quizá consigas hacer una rehabilitación, una plasticidad.
Neuroingenieritza ez da zientzia fikzioa. Epe laburrean aurrerapen handiak aurreikusten dituzte alor horretan. Osasun arloan pertsona askoren bizitza hobetu dezake. Garunari modulatzen laguntzea da gakoa. Ezagutu behi, baina zer gehiago egin nahi duzu tresna horiekin? Mundu ideal baten edo dana ondo aterako balitz, kapazitate berri hauek erabili nahiko genituzke gero etorkizun baten osasunaren inguruko aplikazio berriak garatzeko. Eta guztia teknika ez inbaditzaileekin, alegia burua zabaldu gabe, ireki gabe, ez da? Hori da, gustatuko litzaigukena. Orduan, oso garrantzitsua da, teknika batzuk existitzen direlako. Adibidez, Parkinsonaren kasuan, existitzen dira teknikak, tenbloreak gutxitzeko eta horrelakoak, baina burmuinean zirugia behar duten teknikak dira, ez? Orduan, guk horrelako ebakuntzak erabili beharrean, gu nahi duguna da nanopartikulak erabili, nanopartikulak oso txikiak dira, printzipioz ikusten ari gera pasatu daitezkela burmuinaren barrura, nola baita esateko, hori azkenean ez dalako erresa, horregatik esaten dut, eta probatzen ari gera teknika ezberdinak erabiliz, hori lortu dezakegula, eta odolaren bitartez eraman nahi ditugu nanopartikulak burmuinera. Baina guzti hau planteatzen dizut horrela, baina etorkizunari buruz ari naiz hitz egiten. Ez da zu pentsa gizakiotan egiten ari geren zerbait dela, edo ez, oraingoz laborategian gaude lanean, animaliekin, eta in vitro deitzen diogun teknikak erabiliz, hau da, zelulak nolabait esateko banan-banan edo multzo txikietan. Baina gutxienez badakizue nondik jo behar duzuen, ez da? Hori da, baina garrantzitsua da zientziari buruz hitz egitean, pixkat, perspektiba guztia hor mahai gainean ustea, gauza bada zientzia, oinarrizko zientzia, dela gure lana, eta beste gauza bada proiekzio, epe luzeko proiekzioa. Urrutira begiratzea bai, baina hemendik hasita. Hori da, baina oraindik hemen gaude. Gizaki bionikoak existitzen dira? Ez. Badira, pertsonen mugikortasuna eta autonomia hobetzen laguntzen duten gailu eta protesi bionikoak. Baina zientziaren ikuspegitik ezin dugu esan horiek erabiltzen dituzten pertsonak gizaki bionikoak direnik. Bionika, sistema elektroniko eta mekanikoei ezagutza biologikoak aplikatzean datza, eta gorputzak galdutako funtzioak berreskuratzeko helburua du. Transhumanismoa harago doa. Gizakia hobetzeko helburua duen mugimendu filosofiko eta kulturala da, eta horretarako teknologia erabiltzearen alde egiten du, besteak beste, bionika, adimen artifiziala eta nanoteknologia. Left Anonym biohacker britainiarrak esaterako 50 txip eta gailu baino gehiago implantatu ditu bere gorputzean. Hala eta guztiz ere, momentuz, ez du 80ko hamarkadan Euskal Telebistan ezagutu genuen emakume bionikoaren antzik. Garuna ordenagailu bat bezalakoa dela esan ohi dugu. Berak kontrolatzen ditu gorputzeko funtzioak. Entzefaloak kontrolatzen du nola pentsatzen dugun, nola ikasten dugun, nola mugitzen garen. Bizkarrezurmuinak berriz, entzefaloak eta gorputzeko nerbioek elkarrekin trukatzen dituzten mezuak garraiatzen ditu. Baina bizkarrezurmuineko lesio bat dagoenean, mezuen garraioa eten egiten da, eta pertsonak mugikortasuna galtzen du. Cuando tenemos una lesión en el sistema nervioso central, lo que pasa... Lesio bat dugunean, zenbait prozesu biologiko gertatzen dira nervio sistema zentralean. Anturari erantzuteko astrozitoak zauria estaltzen saiatzen dira.
eta gliaz osatutako orbain bat sortzen dute. Guztiz isolatzailea den geruza bat. Kablearen erdian orbain bat sortzen dute eta ondorioz garunetik datorren seinalea geldiarazten dute. Y con todas las órdenes para que vayan desde este punto de la lesión hacia abajo. ZIK Biomagune Zentroko karbonoaren bionanoteknologia taldea eta Biogipuzkoa Institutua elkarlanean ari dira bizkarrezurmuineko lesioak dituzten pertsonek mugikortasuna berreskuratzeko helburuarekin. Bueno, nuestra hipótesis es que si somos capaces... Gure hipotesia honako hau da. Kablea berriro konektatzea lortzen badugu, funtzioak berreskuratzeko gai izango gara. Informazioak orbain glial isolatzaile hori zeharkatzea lortu behar dugu, eta horretarako material eroaleak ditugu. Es mediante materiales conductores. Hauts beltz hauek karbonozko nanoodiak dira. Nanometro batzuetako tamaina dute, hile bat baino 1000 aldiz txikiagoak dira, eta eroankortasun handia dute. Orain 30 urte hasi ziren karbonozko nanoodiak ikertzen, neuronekin elkarreragin zezakeen material baten bila. Egin dezagun esperimentu bat. Hau oilasko baten nerbio ziatikoa da. Zirkuitu elektriko baten erdian jarriko dugu, eta berari konektatuz, lanpara piztea lortuko du. Izan ere, nerbioak, bizkarrezur muina bezala, eroaleak dira. Orain, proba bera egingo dugu, karbonozko nanoodiak dituen implante honekin, material horren eroankortasuna ikusteko. Material horrek ere, lanpara piztea lortu du. Una neurona está compuesta de dos partes, una cabeza... Neurona batek bi zati ditu, burua eta isatsa edo aksoia. Aksoiaren ertzean neurita izeneko oin txiki batzuk ditu, filamentu moduko batzuk, eta buruan ere badira filamentuak. Horien bidez konektatzen dira neuronak haien artean. Nanoodiak hain txikiak izanik, neuronen filamentuen antzadia dute. Eta orain dakigunaren arabera, neuronak nanoodiak bereak izango balira bezala onartzen ditu. Que las neuronas asocian a esos nanotubos como si fueran propios de la propia célula. Lehen ikerketa arratoi batean egin zuten. Bizkarrezur muinean lesioa eragin zioten eta karbonozko hodiak zituen esponja bat jarri zioten zaurian. Gizakiok ez bezala, arratoiek beren kabuz lehen eratu ditzakete nerbio sistema zentraleko lesioak, baina material horren laguntzaz, 4 aldiz azkarrago sendatu zen. Karbonozko nanoodiak ordea ezin dira zuzenean gorputzean sartu. Matrize edo egitura batean jarrita joan behar dute, inplante gisa lesioan txertatzeko. Horregatik, ZIK Biomagunen ahalik eta implanterik eraginkorrena sortzeko, material ezberdinetako egiturak garatzen ari dira. Erresonantzia magnetikoak egiteko makina honen bidez ikusten dute implanteak arratoietan ondo integratu diren ala ez. Arratoiaren immunitate sistemak material berria onartzen duela ziurtatu nahi dute, eta kaltetutako neuronak birkonektatu direla egiaztatu. Hauek kontrolerako animalia baten irudi ezberdinak dira, eta guztietan ikus dezakegu aktibitate normala dagoela, irudi guztietan eta bianketan. Beste irudi hauek materiala inplantatu ondorengoak dira. Lesioa baino lehen, bi eremuetan aktibitatea dagoela ikus dezakegu. Lesioaren ondoren, aktibitate galera bat dagoela, eta denbora igaro ahala, aktibitatea handitzen joan dela maila normala berreskuratu arte. Oraindik pauso asko eman beharko bituzte materialak gizakietan probatzerako. Lehenik probak animalia handiagoekin egingo dituzte, eta ondoren azterketa klinikoak egiten hasteko baimenak lortzen saiatuko dira. Helburuak lortuz gero, emaitzak ikaragarriak izan daitezke, bizkarrezur muineko lesioak dituzten pertsonentzat. Hala ere,
neuronak manipulatzea zere gara, oro har, ezta? Beldur pixka bat ematen du, ezta? Zer lortu daiteken gauza onak bai, baina norbait pentsatuko du helburu ezain onak lortzeko ere erabili daitekela teknika edo teknologia hori, ezta? Zer diozu zu? Arrazoi osoa daukazula eta jende horrela pentsatzen duen jendeak ni beraien artean nago. Pentsamenduak kontrolatzea eta horrelakoak. Bai, zeinek daki, ez? Azkenean gainera, gu oinarrizko zientzialariak gira eta fidatzeko pertsonak garela esango nuke. Azkenean gure ambizioak oso platonikoak dira, ez? Ezagutza eta horrelako gozak. Baina enpresa pribatuak ere badaude kontzeptu hauen atzetik, nolabait esateko, oso famatua da Neuralink enpresa, adibidez Elon Musken enpresa, ez? Eta beraiek ere defendatzen dute benetan laguntzeko, pertsonak laguntzeko garatzen dituztela proiektu hauek, baina jakizu, ez? Ez da tresnak erabili daitezke gauza onak egiteko eta gauza txarrak egiteko ere bai, ez da? Hori da. Baina zorionez, zientzialariok etika ere gure barruan daukagu, ez? Azkenean, etika morala eta gizakiak gara azken finean, ez? Ikerketa alor honek behar ditu muga etikoak, ez da? Hori da. Rafael Juste bezalako zientzialariek orain dela urte batzuk teknologia hauen garapena ikusita hasi zutela neuroeskubideen iniziatiba bat garatzen, eta iniziatiba honek justu puntu hontan inziditzen du, ez? Arrisku hauen aurrean limite batzuk jarri nahi dizkiote egin daitezkeen eta egin ezin daitezkeen gauzen aurrean. Orduan, giza eskubideak danak ezagutzen ditugu, zer diran, Rafael Justek lideratua orain dela urte batzuk zientzialari talde handi batek giza eskubide hauei 5 eskubide berri gehitu nahi izan zizkieten. Eta, hortan burrukan ari dira oraindik, hori errealitate izan dadin, eta 5 eskubide berri hauekin nahi dutena da gizaki, teknologia hauen garapenean limite batzuk jartzea, etikoak diren gauzak egin daitezen bakarrik. Horrek esan nahi du, arriskua hor dagoela, ez da? Bai, noski. Eta jendeak Rafael Justek eta zuk zer horrek ikusten duzuela zerbait egin behar dela mugatzeko, pixka bat antolatzeko ikerketa. Arriskua beti dago hor. Edozein teknologia garatzen danean beti erabili daiteke ondo, beti erabili daiteke gaizki. Zer doa bizkorrago teknologia, ala neuroeskubide horiek bermatzea. Nire ustez, asko azkarrago dijoa teknologia, eta ez bakarrik zientzia fikzioa dirudien gai hauen inguruan bakarrik, ez? Baizik eta gaur egun erabiltzen ditugun teknologietan ere bai, askoz ere azkarrago dijoa teknologia, gure eskubideen babesa baino. Arautu behar dira eta potentziala aipatu duzu zuk tresna horien inguruan zer ikusiko dugu, ezta? Onerako izango dira noski, baina nora eraman gaitzakete tresna horiek? Nik ikusi nahiko nukeena da burmuinarekin zerikusia daukaten gaixotasunen aurrean terapia berriak, hori da nire ametsa zentzu honetan, eta gustatuko litzaidaken iaia gauza bakarra, ez? Garatu daitekeen gauza bakarra ikustea hori izango litzake. Gauza onak. Gauza onak, noski, nire gauza txarrak zertarako, ez? Oso ondo baitzol, eskerrik asko. Mila esker zuei. TIC nanoguneko nanoingenieritza taldeko kideetako batzuk dira. BRTA Aliantzako ikerketa zentro honetan gaixotasunak diagnostikatzeko metodologia eta tresna aurreratuak garatzen dituzte. Hain zuzen, garatzen ari diren tresna horietako batek, adimen artifizialaren laguntzaz Alzheimerra oso garaiz detektatzeko balioko luke. Las enfermedades no empiezan Gaixotasunak ez dira hasten sintomak agertzearekin bat, baizik eta askoz lehenago. Gorputzean aldaketa sistemikoak agertzen dira, fisiologia osoan. Gure helburua da Alzheimerren gaixotasuna detektatzea sintomak hasi baina urte asko lehenago, hamarkadak lehenago. Gaixoaren plasmaren edo likido zefalorrakidioaren lagin batetik abiatuta, Alzheimerra diagnostikatu ahal izatea, hori da helburua. Horretarako Zita Alzheimer Fundazioarekin elkarlanean ari dira orain 9 urte inguru.
haiek ematen dizkiete laginak. Horrela, nanoingenieritza taldeko kideek gaixo dauden pertsonen laginak dituzte eta pertsona osasuntsuenak ere bai, boluntarioek emanak. Lagin horiek guztiak aztertzen dituzte, jakiteko biomarkatzaileetan zein desberdintasun topatzen dituzten. Horretarako argia erabiltzen dute, espektroskopia vibrazionala hain zuzen, molekulen vibrazioak aztertzen dituzte. Espektroskopia teknika ezberdinak baliatzen dituzte, laginen konposizio biokimikoa aztertzeko. Espektroskopia vibrazionala argian oinarritzen da, argiakin argitarazten dugu muestra hauek, eta neurtzen duguna da muestra hauek igortzen duten seinalea. Nolabait esatearren, koloren intentsitateak neurtzen ditugu, uhin luzerak, eta horiek ematen digute laginean dauden molekulen gaineko informazioa. Eta molekulak fisiologiaren isla dira. Hau da, gaixo edo osasuntsu egotearen seinale dira. Hau da espektroskopiaren bidez lortzen duten informazioa. Tontor horietako bakoitza biomarkatzaile bat da. Hau da laginean dagoen molekula zehatz bat. Begi bistaz ezin bereiziarren, biomarkatzaile horien uhin luzerak ezberdinak dira pertsona osasuntsuen eta gaixotasuna dutenen laginetan. Zik nanogunen sortu bituzten algoritmoak gai dira desberdintasun horiek detektatzeko, eta horrela laginak bi taldetan sailka ditzakete. Guk parametro guztietan dauden desberdintasun txikiei erreparatzen diegu, uhin luzera bakoitzean edo tontor bakoitzean. Horrela, desberdintu ditzakegu eta sailkatu. Orain arte, 100 pertsona ingururen laginak sailkatu dituzte, 190-90 zehaztasunarekin. Datu base handiago bat osatzeko lanean jarraitzen dute. Helburua da, etorkizunean klinikan erabiltzeko moduko eredu bat garatzea. Baina argia, espektroskopia ez da Alzheimerra detektatzeko erabili duten teknika bakarra. Lagina mikroskopioan aztertuz ere lortu dute Alzheimerrak uzten duen arrastoa ikustea. Plasma lagin bat lehortzen uzten dutenean, irudi bat, marrazki bat sortzen du. Lagin osasuntsu batek sortzen duen irudia eta gaixo dagoen batenak sortzen duena desberdinak dira. Ez begi bistaz noski, baina algoritmoek bereiztea lortzen dute. Hace ya más de 100 años descubrieron que es una historia muy peculiar. Orain 100 urte baino gehiago, aurkikuntza xelebre bat egin zuten. Eraildako pertsonen odol-zipristinek patroi batzuk dituzte, pairatu duten estresaren araberakoak. Ez dut hitz egin nahi gai makabro horri buruz, baina interesgarria da, pertsona baten jariakinak lehortzeko modua, bere barne konposizioaren ondorioa dela. Eta konposizio horretan, eragina dute gaixotasunek, estresak eta abarrek. De la composición, y la composición es resultado, por otro lado, de la enfermedad o de un tipo de estrés, etc. Garatu dituzten tresnek ez dute balio soilik Alzheimerra detektatzeko. Beste gaixotasun batzuekin ere badituzte proiektuak, hala nola biriketako minbizia eta hipoksia perinatala detektatzeko. Garunean eragiteko teknologietan lasterketa buru Neuralink doa, bai, Elon Musken enpresa. Gailu honek burmuinan txertatzen diren 1024 elektrodo ditu. Konexio horien bidez, neuronen seinaleak deskodetzen dira, eta posible da pentsamenduarekin gailuak kontrolatzea. Noland Arbauch izan da implantea jarri dioten lehen pertsona. Ezin da mugitu lepotik behera, baina orain ordenagailua erabilitzeko edo bideojokoetan ibiltzeko aukera du. Neuralinkek dio bere helburua dela gaixotasun neurologikoren bat edo paralisia duten pertsonei laguntzea. Baina atzean nor dagoen jakinda eta ekimen pribatua dela kontuan izanik, batek daki neuroingeniaritzaren lasterketa norantz doan.
Datorren astera arte, agur!